Eskerrik asko aurkezpenengatik. Ni orain, entzuten da? Bai. Grabatu. Ni kasutan literaturari buruz itxingo dizuet, pixka bat, eta duzun bezala Jokerman 8 eleberriaren inguruan itxingo dut. Baina azteko, izango pixka bat, ekologismoaren ekintza zuzenari buruz eta muturreko ekologismoa txat deitzen dira buruz. Askotan ere, estatu batuetan batez ere, ekoterrorismo hitza entzuten dugu, eta honekin lotuta ere ikusiko dugu. Ikusiko dugu pixka bat, eleberri honetan dakan presentzia, eta batez ere, nola hasi zen ekologismo, muturreko ekologismoa eta ekintza zuzena literaturan. Hau batez ere, sortu zen, garatu zen 70ko hamarkadan, baina hori baino lehen, herri indigenen resistentzia, luditen borroka, makinen kontra, eta Turoren disolventzia zibilaren ideiak izan ziren pixkat bere aitzindari, ezta? Gero, mugimendua bihurtu baino lehen, 50ko hamarkadan, batez ere Erresuma Batuan, estatu batuetan, hasi ziren pertsona bakartiak ekintza zuzena hartzen, ezta? Kapitalismoaren kontra, industrializazioaren kontra, natura defendatuz. Eta kontestu honetan, borrokatu ziren lurraren eta animalien askapena lortzeko. Normalean, bi mugimendu hauek batera ere. Orduan, esan duena, lurraren eta animalien askapena, gutxo gara bera, bi mutur ezberdin izan da ere, elkarrekin doaz, ia beti. Eta, lurraren askapenarekin dututa, baditugu bi talde nagusi, Earth First, 1980an sortuta, eta Earth Liberation Front, 1980an sortuta. Beste aldetik badaukagu, animalien askapena, eta bizitza defendatzeko mugimendu hau. Hau hasi zen ere, bazitez ere, Erresuma Batuan, The Hands Outdoors Associationekin, gero hau Band of Mercy bihurtu zen, eta azkenean Animal Liberation Front ezaguna. Hau, 1976an sortu zen, eta esan dezakegu, gaur egun, garrantzitsuena, aktiboena dagoena, hala ere, lehen ere aktiboago zegoen. Eta gero, itsasoko bizitza eta animaliak defendatzeko, Sea Shepherd Conservation Society, 1977an sortuta, badaukagu, benetan, dagoen mugimendu soziala, historian zehar pixkat edatu dena, herri indigenen erresistentzia kontuan hartuz, eta hori, eramango dugu literatura da, kasu honetan. Literatura, beste helburu batzuen artean, bada, gure gizartearen, gure bizitzaren isla bat egitea, ezta? Orduan, benetan, ekintza zuzena daukagu ekologian, zergatik ez literaturan. Presentzia gutxi dauka, egia esan. Lehenengo adibide garrantzitsua, Edward Abideen The Monkey Ranch daukagu, 1975an, eta novela honetan, daukagu ekologista talde bat, lau pertsona osatua, eta borrokan egiten dute, estatu batutako natura basatia defendatzeko, ezta? Enpresen kontra, urtegien kontra, batez ere, kapitalismoaren eta industrializazioen kontra. Novela hau hartu zen ekologisten bibliatzat, zango dugu. Earth Firstek bere bibliatzat hartu zuen, adibidez. Segatik, novela honetan, historia bat, fikziozko historia bat, baina benetako asko ere bat dauka. Idazlea, bera egon zen gauza hauek egiten, adibidez, enpresen kontra, urtegien kontra, benetako bizitzen, ezta? Orduan, novelan agertzen dira pasaje pila bat, eta oso zehaztuta azaltzen dira gauzak. Nola saboteatu eskaladora bat, torreko gauzak, ezta? Eta jendeak manualtzat hartu zuen, ezta? Bere irudia erreproduzituz, jendeak hartu zuen, gida moduan. Orduan, hau da, lehenengo adibidea. Ez da adibide asko literaturan, egia esan. Matxuetan presentzia oso gutxi dauka, adibidez, adibidea temandik, beste bat hortik, eta normalen ere ideia okerrak.
transmititzen dira. Lehen esan duguna, esan dudana, ekoterrorismoa, normalan hartzen dute ekologismoaren, muturreko ekologismoaren sinonimotzat, nobel askotan, ipintzen dute ekoterrorismoa eta bioterrorismoa elkarrekin. Orduan, badakagu, alde batetik, bizitza defendatu nahi duen mugimendu bat, eta bestetik, bizitza suntzitu nahi duen mugimendu bat. Baina, haiek elkarrekin ipintzen dute. Orduan, idea nahiko okerrak daude orokorrean. Orduan, itxengo duen elegarri buruz, hau da, Joker Manet, Richard Mellok idatzita, eta, bueno, Edo Erabik hasi zuen bidea jarraitzen du pizka bat. Badaukagu ekologista talde bat, gazteak, eta hainbat ekintzatan parte hartzen dute. Lura defendatzeko, baina batez ere hemen animaliak ere babesteko. Edo Erabirien kasuan ere ez dago animalien askapena, baina hemen badago. Orduan, hau da, 2004an idatzia, orduan, 21. mendeko gizaki eta naturan arteko harremanak azter daitezke hemen. Orduan, Edo Erabiren modelo jarraituz, baditugu hainbat ekintza, adibidez, T-Spiking hau, dela zuhaitzetan hiltzeak sartu, gero, presek eta ez mozteko. Orduan, basoak babesteko modu bat. Baina gero, garrantzitsua dena kasu honetan, bada, animalien eskapena, animalien babesa, eta horretarako ulertu bat dugu pixka bat, pertsonaiek eta idazleak berak animaleekin dituen harremanak. Bueno, morala, dakagu alde batetik, ideia ekologistak, baina badaukagu, adibidez, idea espiritualak. Hemen esaten digu, batez ere protagonistek, zergatik defendatzen dutela animalia natura. Haien artean, erlazio espiritual bat dagoelako. Ezin dara saldu, eta ikuntzarekin. Honekin batera dakagu, identifikazio bat. Protagonistek, animalekin, identifikatzen dituzte haien buruak, eta komunitate handi baten parte ikusten dute, zaberen buruak. Ez dira gizakiak eta animaliak. Dira, denak elkarrekin, eta haien sentimenduak partekatzen dituzte, haien basati natura. Orduan, badakogu, liburuan, izaki bizidun guztien arteko konexio bat. Eta ez bakarrik bizidunak, adibidez, harriak, mendiak, ibaiak, denak daude elkarrekin, ezta? Konexio global bat egiten. Egozaten dugu dionek, komunitate horren parte izatea, eramaten duela pertsonaiak, adibidez, identifikazio hori, komunitateko parte izatera urrezteko moduan, ezta? Orduan, badaukagu, pertsona batzuk, 21. mendean, natura nahiko kutsatuta, animaliak hiltzen, zuntxipena edonen. Orduan, badaukagu, harremana, gu eta animaliak gauza bera, ezta? Komunitate baten parte. Zergatik dago garrantzua? Behitu, esaten digute, animaliak hiltzen denean, milioika eta milioika, badagoen oreka bat, gizakien eta naturen arteko oreka bat, eta animalien artean, hiltzen direnean eta habitata apurtzen denean, badagoela desoreka bat, munduko bakean nolabait apurtzen dela, eta hori ere modu espiritualean. Garrantzua esatea, pertsona batzuek badaukatela haurtzaroko oroimenak edo lotura nahiko esanguratsuak animalekin, txikitan baserri batean bizi izan direlako, animalekin egon direlako beti. Orduan, badago harreman nahiko estua animalien eta gizakien artean. Hori kontuan hartuz, zer egingo dute protagonistek? Animaliengatik borrokatu. Eta hori ekintza zuzen nahiko txop, libro zehar. Horretako bat da, eizarien sabotaia. Orduan, honekin hasi zen animaliak babesteko eta askatzeko mugimendua, eta baitu. Esan dugunen, urtero, eizaren erruz, hiltzen direla 200.000 animalia baino gehiago. Eta beste batzuk zauritzen dira, eta gizakiak eta animaliak kontorruz, ezta? Orduan, zer egiten dute? Hasteko, aseriak askatzen zaitzen dira, trampa bat ikusten duten bakotxeko, apurtzen dute, erosten dute,
estariek inoiz ez topatzeko. Badago momentu bat, liburuan, protagonista batek aurkitzen duena aserie bat trampa barruan, hiltzen, baina bizirik oraindik. Orduan, sufritzen ari denez, pertsoneak erabakitzen du aseria hiltzea. Oso erabaki zaila da berantzat, eta hiltzen duenean, bere barruan zerbait apurtzen da. Animalien eta gizien arteko konexio hori apurtzen da nolabait. Orduan, ikusten dugu ze garrantzitsua den espiritualtasuna hau pertsoneengan. Gero badago beste adibideat, otsoen eiza sabotaia bat, nahiko handia, Kanadako hegoaldean, eta aktivistak saiatzen dira, eta lortzen dut azkenean, eiza eremura hurbildu, eta haien bizitzak arriskuan ipiniz, zarata pistola batekin, otsoak usatu, eta urteko eiza sabotaia egin. Gero dakagu baleen kasu bat, eta hau benetako gertakari batean oinarrituta dago. 3-4 protagonistak eten dira Islandiara, eta hau saiatzen dira bi ontzi ondoratzen. Urtero 1000 bale edo hiltzen dira dirua lortzeko, eta hauek hori ikusten dute injustiz moduan, ezta? Orduan, nahiko ondo asalduta, ez dola bekiten zuen moduan, dena pauso asalduz, esaten digute nola ontzi bat ondoratu. Orduan, hori guztien dugu pizkat, hori gira moduan. Literatura ekologista honek badoka xede bat. Ez bakarrik fikzioa esatea, baizik eta benetako bizitzan erantzun bat sortzea. Horregatik pizkat asaltzen digute nola hartu, ezta? Ekintza zuzen hau. Orduan, bi ontziak ondoratzen dituzte, eta baleen eiza bertan bera geratzen da. Gero badokate, metodo ilegal hauek, metodo legal batzuekin batera egiten dituzte, pizkat hobeto, impactu handiago izateko, eta deiak, panfletoak, albistekin harremanak, manifestazioak eta egiten dituzte. Zergatik, ondo dago, haien ustez, animaliak zuzenean askatzea, meza aldetik, gizaterengan kontzientzia hori sortu, behar da, ezta? Mundu guztiak bere partea egiteko. Gero dago laboratorioen kontua. Esan dugu eizarekin 200 milioi edo animalia hiltzen dira urtero, laborategietan 73 milioi edo hiltzen dira. Orduan, zer egiten dute? Animaliak laborategietatik askatu. Baude pare bat adibidez, Kaliforniako Palo Alton, ateratzen duzte katu pila bat laborategitik, eta gero, etxe bat bilatzen diote. Gero ere, txakurrak askatzeko, beste laborategi batean, berdin, azaltzen dute nola egin barden dena, kamarak nola suntxitu, zer egin barden makinaria guztia sabotatzeko, orduan, hau ere azaltzen da. Eta orduan, txakur pila bat askatzen dituzte. Orduan, zer da garrantzitsu hemen? Batez ere, fikzioaren eta realitatearen arteko lotura. Badaukagu, alde batetik, benetako arazoak, benetako egoera bat, naturarena, animaliena, gizakiona ere, eta honi erantzun bat ematen saiatzen dira. Karo, esan duena, fikzioa da, baina jendearengan erantzun bat sortu nahi dute. Adibidez, lehen komentu dudan The Monkey Ranch Gang, izan zen mugimendu ekologistaren pizkunde nahiko handia, liburu bat bakarrik, fikzioa. Orduan, honek ere, saiatzen da hori horreko zerbait bilatzen, ezta? Orduan, benetako arazoak, baitugu, benetako kokalekuak, ontzien sabotaia benetako egoera batean oinarrituta dago, beraz, fikzioa eta errealitatea ez daude inoiz. Beti elkarrekin daude, esango genuke. Gero, adibidez, agertzen da The Fox, benetako ekologista bat izan zena, Chicagoko inguruan, bera bakarrik, enpresen kontra ekintza ezberdinak egin zituena, eta beste pertsone batzuk ere badaude. Adibidez, Ubi taldea. Ondoren moduan esango genozake, fikzioa daukagula, esan duguna, errealitatearen, edo gizartearen isla bat egiteko.
izpilu moduan erabiltzeko. Orduan, badakagu, 21. mendean edo 20. mendearen amaieran gizakien eta beste animalien edo naturaren arteko harremanak, ezta? Kontestu kapitalista industrial batean. Orduan, honi erantzun bat emateko badakagu hori ekintza zuzena eta muturreko ekologismoa. Orduan, ideia pixka bat da hori ulertu nola gizakiak zer egiten duten naturarekin, animalekin, nola motatzen diren 21. mendean eta ze alternatiba dauden, ezta? Horrei erantzuna emateko. Kasu honetan badakagu esplotazio alde batetik, hilketak eta beste aldetik jendea animaliak salatu nahian, lurra salatu nahian, orduan, bada benetako erantzun bat eta literatura honek egin nahi du hori bildu eta erantzun bat sortu. Eta honekin, hobeto genuke. Eskerrik asko.